Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Jaio berria. Lo asko egin dut jaiote dantzumea. Egunon, Aitona. Egunon, Heidi. Jaio da gure antzumea? Ez, eta txuri ikusita ez dut uste gaur jaioko denik. Baina zuk esan zenuen gaur jaioko zela, Aitona. Ziur asko, gaur jaioko zela esan nuenik, batzuetan luzatzen da. Zure antzumea ikusteko irrikaz nago. Pello da! Egunon, Heidi! Txuriren antzumea ez da oraindik jaio. Zer, joango gara? Asko luzatzen da, ez da? Pazientzia pixka bat, etorriko data. Bai, baina... gutun bat eman didate zuretzat. Tori. Gutun hau ez da niretzat. Heidi? Zer? Tori. Niretzat da, Clara Seseman Krause torbidea Frankfurt. Clararen gutuna da! Clarak idatzi dit! Clarak idatzi dit! Pello, zergatik jartzen duzu aurpegi hori? Heidi badakizu irakurtzen. Ez dizut esan. Heidi oso berandu da. Bizkor ibili behar dugu. Zoazu gaurren zurekin joango. Zergatik? Clararen gutuna irakurri behar dut. Ongi, zeuk nahi duzun bezala. Heidi andereño maitea. Andereño! Orain mendian zaudela, alaiago egongo alzara. Aitatxo ez dago hemen oso lanpetuta dabil. Oso zoriontsua izan nintzen zurekin, baina orain nire bizimodua zuetorri aurrekoa bezalakoa da, tristea. Bakarrik pasatzen dut egun oso arroten meierrandereñoarekin. User jauna eskolak ematera etortzen denean izan ezik, eta orduan arrausi egiteko gogoa etortzen zait Lanbrok egiten duen bezala. Oso ondo pasatu nuen zurekin, Heidi, orain bakarrik nago zure falta sentitzen dut. Zuk zer egiten duzu mendian Pellorekin eta Lanbrorekin jolastu, gogoratu, nitaz. Barkatu, Clara. Heidi, amaiketakoa. Zer gertatzen zaizu? Clarak dio oso bakarrik dagoela ni gabe. Nire falta sentitzen du. Bai? Zuk uste duzu etorri nahiko duela ona? Bai, jakina oso ona izango litzateke berarentzat. Ez duzu uste, Aitona? Ba, liteke. Garbia da airea. Ta lasaitasun handia dago inguru osoan. Ziur asko Clarako bera egingo luke hemen. Idatziko diotegun batzuk gurekin pasatzera etortzeko? Ederki. Jupi!
Mesedez, etorri ni zure zainako. Kitxo! Ai. Bukatu alduzu gutuna. Bai, entzun. Zure gutuna irakurri dut ni oso ondo nago. Lanbrulotan dago, mesedez etorri ni zure zainago. Hori besterik ez? Zergatik egiten duzu barre? Gutun polita da, baina laburra. Zuk uste? Aizu Aitona, joan naiteke gaur Amona ikustera? Zoaz nahi baduzu. Orain gogoratu naiz, Amonak salmo liburu bat du etxean gorde eta izugarri postuko da irakurtzen badiot. Ederki, zurekin joango naiz. Komen nizaie etxola konpontzea, udazkeneko haizea gogor jotzen hasi baino lehen. Bai, Aitona! Amona ikaratu egingo da besterik gabe mailuotxak entzuten baditu, itxaron pixka bat. Kaixo, Amona! Zuzara, Heidi, hau da poza zu berriz hemen egotea. Aitona etorri da nirekin. Benetan? Aitona? Bai, eta esan dit etxola konponduko duela izea gogor jotzen hasi baino lehen. Jainkoarren. Aitona, hasi nahi duzunean! Ongi, Eskerrik asko, oso atsegina zara. ez horregatik. Jainkoak ordainduko aldizu. Heidi? Zer zabiltza, non sartu zara? Eguzkia erromesen antzera zeruko bidetan barrena doa. Heidi, irakurtzen ikasi duzu? Bikin bat, Bridget, entzun duzu hori? Bai. Heidi, pozik entzungo ditut salmoiek zuk irakurrita. bai Amona. Eguzkia erromesen antzera zeruko bidetan barrena doa kontsolamendua banatuz jainkozko distiraren antzera bide zabaletatik naiz lurreko harrien artetik. Jainkoa maitasun neurrigabeaz eguzkiaren antzera iristen zaigu itzalak bazterrera utziz eta eguna argituz eta bere maitasunarekin geure bizitzaren giltza dakarkigu. Agur zoritxarra, zure eskuetan nire samina uraren parekoa izango alda. Harimaren poza epeltasuna ostasunaren erreinuan. Handiak dira gure nahigabeak, laburrak izango dira ordea hurbil dagoelako bizi, jainko maitea. Heidi, irakurriko didazu azken pasartea berriro. Agur zoritxarra, zure eskuetan nire samina uraren parekoa izango alda. Harimaren poza, epeltasuna ostasunaren erreinuan. Handiak dira gure nahigabeak, laburrak izango dira ordea hurbil dagoelako bizi berriaren oihartzuna lorez jantzitako belardian. Mil esker, Heidi. Oso zoriontsu egin nauzu ez dakit nola saldu. Ez dio axola, beste bat irakurriko dizut. Heidi, Amona, etxera joan behar dut orain urrengoan gehiago irakurriko dizut. Mil esker txiki, zatuz bilar ere. Bai, agur Amona. Agur, Heidi. Agur izeba Brillet. laster arte. Handiak dira gure nahigabeak, laburrak izango dira ordea, hurbil dagoelako bizi berriaren oihartzuna, lorez jantzitako belardian.
Nork erakutsi dizu irakurtzen, ez didazu ezertxore esan. Klararen irakasleak, baina ez dakit oraindik ondo irakurtzen, Ez dakizula, ze egin duzu ba amonaren etxean. Seseman Andreak ipuin liburu bat oparitu zidan. Ai, aztu egin zait, gordeta daukat! Zer daukazu gordeta? Liburua Klararen amonak oparitu zidan, ipuin zoragarriak dituta irudia asko, oso polita da! Ipuin horiek irakurtzea gustatzen zaizu? Bilatuko dut, ikusiko duzu ze polita den. Liburu bat. Kaixo! Mintxe dago! Aurkitu dut! Aitona hauxe da liburua. Utz ikusten. Kitxo. Orain sartzazu gutuna hemen. Mil esker. Deserto. Zer esan nahi du desertoritzak, Aitona? Toki batetik eta eginkizun batetik ies egiten duen pertsona. Ulertu dut. 3 desertore hoiek. Heidi, zuk eskolara joan nahi duzu? Zer esan duzu? Ez errez. Iruditu egin zait. Tira, oheratzeko ordua da, utzi irakurketa biharko. Oraintxe. Erabaki dut, eskolara joango da. Aizu eta txuriren antxumean hemen nagoen bitartean jaiotzen bada? Zaude lasai, Aitonak esan du gaur ere ez dela jaioko. Bertan egon nahi nuke. Nire etxea lokatu nahi duzu? Etxe bat behar dut negurako eta zurea hutsik dago, ezta? Ez duzu herrian besterik aurkitu. Alokatuko aldidazu etxea, bai ala ez. Ez dakit ba, behar bada bai, baina ez zara zu bakarra interesa duena. Balio duena ordainduko dut. Aurretik ordaintzen baduzu ez dut inolako eragozpenik. Dirua behar dut, prestatu beharra dago negurako. Zaude lasai horregatik, antxume bat izango dut laster. Salduko dut eta berehala ordainduko dizut. Oso ondo, ados gaude orduan. Ederki ba, agur. Bai, jauna. Zertara ote datorrona? Aitona ez dago. Herrira joango zen. Ez dite zer esan. Ze moduz ote dago txuri? Txuri! Hemen txenago! Agur, Heidi! Bello! Korri, zatoz txuri ikustera gaixo dagoela uste dut! Zaude lasai! Bizkor! Primeran dago, badirudian txumea jaiotzeko zorian dela. Zer, benetan? Aitona! Hemen naiz, ze gertatzen da? Heidik esan du txuri gaixo dagoela. Horregatik gelditu naiz. Gaur gauean agian. Edo bihar goizean. Ikusten, ez aldizut esan. Bihar jaioko da, seguru? Bai.
izango ote da, txuria ala beltza. Bi koloretakoa agian, ze izango da, arra ala emea. Aitona, zerbait pentsatu dutan txumea emea bada? Belar bereziak emango dizkiogu elurtxorekin egin genuen bezala. Aizu, Aitona. Esan zertara joan zara herrira ogia erostera? Jantzazu, oso berandu data. Gozeak amorratzen nago. Oraindik ez. Ez, oraindik ez. Goiza da, jaiote da. Aitona! Egunon, Heidi. Jaio alda! Oso polita da. Zer egin nahi du Aitona? Zutik jarri nahi du. Horren laster? Hori da, oso ondo aurrera! Kitxo! Zutik dago! Ez erori orain berriro, Aitona, zer da, arra ala emea? Emea da. Hau poza, horrela ez zaituzte salduko. Oso berandu gabiltza, Heidi, mugi zaite, zentzun. Ni ezin naiz joan gaur antxumea zaindu behar dut zua zeu bakarrik pello. Banekien bai nik hori. Aitona, ze izen jarriko diogu? Esan izen polit bat antxumearen txatzen moduz txiki. Ez da egoki handitzen denerako. Eta ze moduz polita. Zer duzu, Aitona? Heidi, ez zaitez izenaz gehiegi arduratu. Ui, zergatik? Saldu egingo dut, laster. Zer? Aurtengo neguan, menditik jaitsi eta herrian biziko gara. Eskolara joaten hasi behar duzu, Heidi. Aitona! Dirua behar dut etxea lokatzeko, horregatik saldu behar dut. Ez nik ez dut eskolara joan nahi! Txiki, saia zaitez ulertzen. Ondo irakurtzen eta idazten ikasi behar duzu. Beharrezko izango duzu hori guztia etorkizunean. Ez dut antxumea saltzea nahi. Laster izango dugu beste bat. Gainera, Dorfliko herritar bat isaltzeko asmoa dut. Egunero ikusiko duzu larrean. Mesede. Hartua dut erabakia. Zentzuz jokatu behar duzu. Ez algen uen bat tratu egin. Mesedez, pixka bat itxaroteko eskatzen dizut. Ez da antxumea jaio, ala? Jaio da, bai, baina ezin dut oraingo zantxumea saldu. Negua baino lehen ordainduko dizut. Gauta egun egingo dut lan beharrezko bada.
Esan nizun, dirua behar dudala, etxea konpondu behar dut alokatu aurretik. Tira, gizona. Ez duzu zertan konpondu, neuk egingo dut. Sentitzen dut, baina ez dago traturik dirurik gabe. Ez genuen ala itzertu lehengo egunean? Ergel hutsa zara. Zer diozu? Iraindu egin nauzu! Bai, ez dizu inork esan, ergel hutsa zara. Ez dizut alokatuko! Gorde zeuretzat nahi baduzu ez dut traturik egingo zurekin. Etzara oso urrun joango, egunero ikusiko zaitut eta elkarrekin igoko gara larrera. Ikusiko duzu ze ondo pasatuko dugun angoian. Entzun, ez zaitu triste ikusi nahi. Heidi, Aitona, zaude lasai, ez dut polita salduko. benetan! Bai, Hemen geldituko gara neguan. ez, herrira jaitsiko gara. Bueno, baina... Beste etxe bat aurkitu dut, oso zarra da, baina ez dugu ordaindu beharko. Aitona, Eskolara joango zara, eta lagun asko egingo dituzu, hobeto biziko gara behan. denok jango gara alambro txurio deita polita eramango ditugu. Bai, noski txiki. Ai, eskerrik asko, Aitona. Bihartik aurrera egunero jaitsiko naiz etxea konpontzera, eta zu bitartean hemengo gauze zarduratuko zara. Ederki. Ui. Zatoz kanpora. Tira, ikasi behar duzu. Badakizuta. Ui, erori eginda. Tira, saiatu berriro. Heidi gero eta zoriontsuago da. Ederki konturatu da zenbat maite duen Aitonak. Heidi zoriontsu eta alai bizi dadin saiatzen da Aitona, Alpeetako bazter zoragarri honetan. Oraintxe hasi dira udazkenaren koloreak pizten. Fuyu no aida, oji-sanとハイジはデルフリ村の古い家で過ごすことにしました。ボロボロだった家もすっかり片付き、引っ越しも無事に終わりました。そんな粉雪の降る晩にささやかなお祝いの会が開かれます。そこでハイジはペーターと明日学校で会うことを約束するのでした。ところが次の日、いつまで経ってもペーターは学校へ現れません。次回は新しい家でお楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati, diola bati, diola bati, diola bati, diola bati.